Diagnostikoari dagokionez, ba, diagnostikoa egiteko ikerketa bat aginduko dugu, une honetan kontratazio prozesuan dago, eta honen helburua izango da orokorrean zehaztea Euskadiko egoera zein den, eta honetako giza eskubiden urraketaren biktima diren beharrak zeintzuk diren. Honetarako Carmen Meneses adituarekin kontaktuan gaude, eta nahi duguna da berak gidatzea egin gure dugun lan hau. Honekin batera, ikerketa honek prostituzioaren bezeroek duten implikazioa eta ezagutza aztertu nahi da, eta ikerketa honekin sexu esplotazioaren kontrako estrategia hobeak bilatu nahi ditugu.